Ostiraleuntan goiz behin Eusko Ikaskuntzaren urte betetzia mendi urrena aipatuko dugu, 100 urte beraz, aurten eta Eusko Ikaskuntzaren ipagaldeko biltzar nagusia larumatuntan ere eginen da goizeko 10 horrenetan, sarri aipatuko dugu, eta Eusko Ikaskuntza zorokorki mintzatzeko hor dugu lehendakaria Iñaki Dorrontxoro, egunon zure. Egunon. Beraz, hartzen barima da Eusko Ikaskuntzaren sarritza, zer da, beraz Eusko Ikaskuntza, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako foru aldundiek sortu zuten 1918 urtean, Euskal Herriko gizarte erronkei erantzun globalak eta bateratzaileak emaiteko sedearekin, lurraldeen berizitasunak kontuan harturik eta oztopo administratiboak, ideologikoak eta gizarte mailakoak gaindituz. Labur biltzeko, beraz, zertzen hastapeneko espiritu horik? Garaietan Eusko Ikaskuntza sortu zen urte asko aurretik Euskal Herri osoan mugimendu bat, berpizte mugimendu bat abian jarrita zegoelako. Euskaldunon kultura eta izatearen eta gabezien inguruan. Eta hor zeuden mugimendu asko. Horietako importante bat adibidez, Nafarroan egon zen, Arturo Kanbion eta bere taldeak ja martxan jarrita zeukatena, eta egoera orduan zein zen, Karlista gerran ondoren pixka bat herri hau nik esango nuke depresio puntu batean sartuta zegoela, aldi berean nazioartean Alemaniako erromantizismo movimentua izugarrizko indarra zeukan, han adibidez definitu ziren herri kontzeptua eta herri kultura kontzeptua, eta horren inguruan hemen intelektual eta akademiko anitz bideo hortatik bizka bat lanean hasteko asmoaz euskaten. Orduan, lapiko hori erosten joan zen, eta nik aipatuko dut, Angel de Apraiz, Arabarra, izan zen Bizkaiko foru aldundian proposatu zuena kongresu bat. Bizka bat euskal kultura eta euskal herriaren gabezien inguruan kongresu bat egitea, eta kongresu hortatik proposamen batzuek egiteko, eta proposamen horien artean Eusko Ikaskuntza bezalako erakunde bat sortzeko planteamentua. Iparraldea zen lotu hastapenean, zergatia? Iparraldeko persona konkretuak nik uste dut egon zirela, movimentu horretan, baino iparraldeko Eusko Ikaskuntza egituratu zen orain dela 25 urte. Zergatia nik uste dut iparraldeko egoera soziopolitikoa oso ezberdina zelako. Zeratik lehen aipatu ditudan baldintza hoiek, hegoaldeko baldintza hoiek askoz ere nabarmenagoa ziren. Eta hegoaldean egon ezin bat sektore geroz eta zabalagoetan, beharroien inguruan, eta orduan horrek eragin zuela nik uste dut Eusko Ikaskuntzaren sorkuntza. Eta Ipar Euskal Herrian behar bada lehen gerlak ukantzuela ondorioa, frantses nortasunari buruz? Ez nitzeke hausnartuko horren inguruan nire iritzi fundamentatutako bat. Ez nitzeke hausnartu, ez dut egin horlako analizirik. Lehendakaritza etorri naizenean, ja iparraldeko Eusko Ikaskuntza hemen ikusi dut eta horrekin jarraitu dut lanean. Lehen kongresua aipatu duzu, oinatin, iragantzen hori da, duela mende bat? Bai. Eta Euskal Zaindia ere sortu zuela Eusko Ikaskuntzak, noiz, zuzen? Lehenengo kongresu hortan, gutxinez bi aginte edo bi konpromiso oso garrantzitsua sortu ziren. Bat, Eusko Ikaskuntza bezalako instituzio bat sortzea, eta beste bat, euskararen inguruan Eusko Ikaskuntzak zerbait antolatzea. Orduan, aginte horren pean, Eusko Ikaskuntzan eta kongresu horretan ibili ziren personak, 2019an gauzatu zuten... 1919an. Uste dut genea formalki sortu zela irailean edo hor, 2019an. Sortu zen formalki Euskaltzaindia, Euskaltzaindia.
Baina kongresu hortan planteatu zen proposamen edo planteamentu baten ondoren. Lan arloak, ordian eta gaur egun, guti gura behera berdinak dira? Eusko ikaskuntzarenak? Bai. Nik esango nuke gaur egun Eusko ikaskuntzaren lan arloak diferentea direla, eta Eusko ikaskuntzaren lan egiteko egiturak eta ere diferenteak direla. Sortu zuten persona haien garaiareetako gaik importantenetako bazan Euskal Herriako unibertsitate falta. Eta unibertsitate eskema batetik Euskal Herriko hainbat kultura eta hainbat sozioekonomiko arloetako gaiak lantzeko perspektiba akademiko batetik. Eta bere egiturak eta izan zen akademia baten egiturak eta. Eta horrela jarraitu zuen Eusko ikaskuntzak 2012 arte. Eta 2012an nik lehendakaritza hartu nuenean, aprobetxatu nuen pixka bat hausnarketa sakon bat egiteko, eta gure buruari galdetzeko gaurko Euskal Herrian da gaurko munduan Eusko ikaskuntzaren kokapena eta Eusko ikaskuntzaren eredua pixka bat zalantzan jartzeko. Eta hausnarketa horren ondorio, etorri zen pixka bat, bai gure lanarloak eta baita gure egiturak eta eredua aldatzeko. Orduan, diferentea dira. Zure galderari denango diot, gure lanarloak diferentea dira, eta baita Eusko ikaskuntzaren egiturak eta hori lantzeko diferentea dira gaur egun. Zoin dira lanarloak laburbiltzeko? Hasteko, Eusko ikaskuntzaren zeregina berdina da. Gertatzen dena gaurko munduan eta gaurko Euskal Herrian guk erabaki genuen gehien bat Euskal Herrian dauzkagun erronka eta etorkizuneko estenarioak landu behar genituzkela Eusko ikaskuntza bezala. Eta orduan 2013an eta 2015an egin genuen ariketa partizipatibo bat eta erabaki genuen 5 eremu zabaletan lan egitea. Bat, oinarri bezala euskararen etorkizunaren inguruan, bigarrena, Euskal Herriko kultura eta identitateak gaurko munduan. Hirugarrena, eremu sozioekonomikoa eta enpresa ereduen eremua. Laugarren, Euskal Herriaren artikulazio juridiko-politikoa. Eta hoien gainean, Euskal Herriko estenarioen, etorkizuneko epe luzeko estenarioen inguruan hausnarketa serio bat abian jartzea. 5 eremuetan hoietan erabaki duen lan egitea, eta ondoren eremu bakoitzean proiektu konkretu bat definitu genuen, 4 urtekoa, eta azkeneko 2 urte eta erdi hiruetan proiektuetan lanean ari gara. Hegoaldean eta iparraldean gaur egun 5 eremu horiek errespetatzen dira edo desberdinak dira? Funtsean 5 eremu horien inguruan ari gara lanean iparraldean da hegoaldean. Eusko ikaskuntzaren balio bat eta nahi bat beharrezkoa gaurko Euskal Herrian da, gaurko administrazio politikoak ezartzen diguten zatiketa hori gainditu, eta pensamenturako, eta debaterako, eta ikerketarako ere bai, espazio supraterritorial bat osatzea eta indartzea. Orduan, zatik hori ezinbestekoa dugu, pixka bat gure etorkizuna bermatzen joateko, eta orduan, perspektiba hortatik, guk planteatu dauzkoagun proiektuak eta gure proiektuiek aurrera emateko era, beti, saiatzen da, edozein hausnarketa taldeetan, edozein debaterako maietan, lurralde guztietako personak presente egotea. Gu nahi dugu jorratu, ez lurralde bakoitzeko perspektiba, baizik nahi dugu Euskal Herri osoaren perspektiba bat lantzea. Orduan, iparraldean, hildo horietan lanean ari dira, iparraldean hainbat ekimen antolatu ditu, azkeneko 2 urte hauetan, eta orain datorren kongresuan, gure kongresu banatua izango da, eta Baionan hasiko dugu gure kongresua. Gero jarraitu dugu Iruñatik Gasteizera, Gasteiztik Donostira, Donostitik Bilbora, eta bukatuko dugu Oñatik. Euskal Herriko edo iparraldeko biltzar nagusia aipatu aintzin, bihar, justu aipatu duzu kongresua, zointan aurkeztuko den liburu zuria, baina jadanik aipatzeko Euskal Herriko lurraldean edo liburu berdea aurkeztu duzuen, zer dira liburu koloritxo horiek?
Liburu berdea da, hemen gure zuzendari zientifikoak eta erabiltzen duten hitzak erabiliz, da diagnostiko bat. Diagnostiko liburu bat oso potentea, horri pilo bat dauzka, eta liburu berde hori osatu dugu azkeneko 2 urte hauetan egin dugun lana, lan pila bat egin dugu, eremu ezberdinetan, jende pila bat. Adibidez, emango dizut dato bat. Liburu berdi hori osatzeko, eta antolatu ditugun hausnarketa eta lantaldetan, momentu enten gutxienez 800 personak parte hartu dute. Era intensiboan edo era ezain intensiboan. Eta 800 persona horiek... Aipatu bosta arlo horien inguruan? Bai, aipatutako bosta arlo horien inguruan, eta Euskal Herri osoko personak dira, eta gaina egin diren ekimenak Euskal Herriko lurralde guztietan egin dira, pixka bat bata bestearen zeharkatasun bat lortu nahian. Orduan, hor jasotzen dira, hor sartu diran ordu pila hoien eta ekarpen hoien emaitzak, era egituratu batean. Eta hor azaltzen dira, ze aulezia, ze erronka, eremu bakoitzean ikusi dituzten hor parte hartu duten 800 persona horiek. Eta da oinarri bat, da diagnostiko bat. Eta orain ari gera diagnostiko hortatik hildo batzuetan herritar mai batzuen bitartez eta aditu mai batzuen bitartez kongresurako liburu zuria osatzen. Eta liburu zuria izango da liburu propositibo bat. Eta orduan, eremu guztioetan, kongresuan, batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, egingo dira planteamentu batzuk. Planteamentu batzuk izango dira igual, instituzio berezi bat antolatu behar dugula. Edo beste bat izango da, gomendio bat. Edo izango da, Eusko Ikaskuntzak datorren urteetan lan egiteko hildo bat markatuko du kongresuak. Orduan, liburu zuria izango da, liburu propositibo bat, liburu berdeko diagnostikoan oinarrituta. Ez dakit esplikatzen izan. Bai, argi da. Bururatzeko, iparraldeko Eusko Ikaskuntzaren iparraldeko biltzar nagusia, larun batuntan iraganen da Baionan, eta norbait falta izanen da, biltzar nagusi hortan, Jean-Michel Larrazket berriki utzi baigaitu. Zer oroitzapen Jean-Michel Larrazketetaz? Bueno, nik hasteko, tristura izugarria jasotzen dut, edo izaten dut, aurtengo mendeurreneko eozin ekitalditako argazkian Jean-Michel ez egotea. Zergatik inor izan baldin bada, azkeneko urte hauetan nire ondoan buru belarri sartuta lanean aritu dena, gure kongresua garatzeko eta gure proiektuak. Jean-Michel zen beste gauza askoen artean, Euskal Herriko etorkizuna irudikatzeko eremu hortako zuzendari zientifikoa. Eta buru belarri lanean, nire ustez Eusko Ikaskuntzako unean dagoagun perspektiba horren barruan lanean, eta lan pila hori egin, eta justu aurten, mendeurrenean, Jean-Michel ez azaltzea, gure argazkietan, kriston pena ematen dit. Argazki bat egiten du makutxan, beretaz oroitzen ez. Larun batu? Orduan, Jean-Michel eta zer esango dizut. Persona bezala, persona gozoa, irekia, jende pila batekin harremanetan, harremana zeukana, bati bat gazte jendearekin, gure instituzioetan beti hitz egiten dugu gazteak nun dauden. Jean-Michel zen ikeragarria gazteekin zeukan harremana, eta ze gazteekin goxoa, irekia, malgua, eta aldi berean burua oso jantzitakoa persona bat. Eta herriaren alde lan egiteko konpromiso eta bokazio ikeragarrikoa. Eta orduan, Jean-Michel zegoen iparraldean eta hegoaldeko toki askotan erakunde iniziatiba herrikoi, ez herrikoi guztietan buru belarri sartuta. Orduan, eta Eusko Ikaskuntzan filosofia horrekin eta berdin lan egin du. Orduan, ez dakit zer gehiago esan Jean-Micheletar. Izugarrizko utxune utziko digu. Izugarria.
Zatik, estaltzen zituen frente pila bat, eta proiektu pila bat. Eta horrez zeukan baita ekarpen ikeragarria. Egiten zuen zubilan izugarria. Eta Eusko Ikaskuntzaren ezaugarri importante bat eta nahi importantea bada, lurraldeen artean, erakunden artean, ideologien artean, zubilan bat egitea. Eta zubilan hori eginez, espazioa mankomu bat sortzen joatea. Eta Jami Zeluzan, bai printzipioz eta bai praxian ere, hortarako ikeragarria. Eusko ikaskuntzak 100 urte aurten eta ipagaldeko abarrak eganen duela mendela orden bat, 25 urte aurten eta bere biltzar nagusia larun bat untan eginen du Eusko ikaskuntzaren ipagaldeko abarrak eta Eusko ikaskuntza zorokorki mintzatzeko hortzinen goizuntan gurekin Iñaki Dojontxoro lehendakaria, mil esker? Zuri mil esker.